berezia gaurkoa, duzuko bertzolari gazteak ohortza gainean ditugu lehenengo aldiz duzuko jaietan. Hasierako txaloak eskatuko dizkizuet gaurko lau bertzolarientzat. Enare Muniategi, Mikel Aiartzabuena, Ander Anakabe, Asier Urkiza eta Mikel Aiartzabuena. Altza lauro eta hasierako aurra. Naiz ezagunek eskeren, ta muriz ez nazen, bertu eskolak ukere badugu horren beste kemen. Guaitor gara disfrutaten, tala laundo pasarazten, gure ostekuk ostera, bertso desenti kantaten. Estuko jaietan be bertsoekin goza Done Petrien parantzan zelako kolta udaletxe aurrean hau daukat hau posa ta toki aldaketa nahikoa proposa Ibaiaren ondoan egiten du hotza Ibaiaren ondoan egiten du hotza Arratsalde on Deustuko herritar zein kanpoko bisitari ordu bete edo egongo gara oltza gainean kantari Deustu betilez arnasa ematen errimaren jolasari Tagu bertzotan jardungo dugu hortxe ari eta ari Ze behintzat berzo on batzuk utzi nahi genituzke opari. Botaka zen sukaldeko batean, hori bai, mahai gainean, kruazanak eta egunkaria. Zenuen juergistan
txapela gure seme gaztea, gaztetain txepela, kuartua utxi digu botakak inmela, pentsat modalak ondo badak izkiela, pentsat modalak ondo badak izkiela. Gure semik egin balez, juerra hain politen, bos bat kali mutxute, amasei bat pikan. Eta geurre sakiek egin gotzo biziten, hankak zabalik dugu, ogean jarrite, gure umie do, gure umie... Umie dau! Umie dau beraitze kondo erakutzita. Umie dau beraitze kondo erakutzita. Ean botakata izpiloan hola zabaldu egindunez gazteen oskola, baina informala gainera futbola, dena ondo egiten du ta hori daola. Pentsaudot afariak txarto egin, txarto ingo ziola. Pentsaudot afariak txarto ingo ziola. Zafarian hori txarra estan aukera, baianik el ulertu daigun egoera. Gure seme lastana taberan jarrera, urtin urtin eitxean deuta Mikel txarrera. Gaur gure dango deuta barriro kalera, gaur gure dango deuta barri ta eta ta barriz kalera. Atzo gauean juergan gogotxu zen jardun, ta hortan da bilenez, bai gauta bai egun. Zue txaia duzuta hori jakin daigun, ni ostera izango naiz, baita guai talagun. Pentsat rol banak eta respetal dezagun, pentsat rol banak eta respetal dezagun.
ziri hueltak abaruz, zemik iru egun, juerdan beran parekorik ez dauta mundun. Ez da bil ikasketa eta ez formal jardun, ganeraku bat harta besterik ez burun, gerruk urten goguta ia topaten gun. Gerruk urten goguta ia topaten gun. Altza, Ander eta Asier, orain jolas bat egingo dugu. Nor da nor edo zer da zerrera jolastuko dugu. Lehenengo Asierrek asmatu beharko du. Orduan Asierre maman buelta. Eta erakutseko dugu zen. Bizigabea edo biziduna. Bizigabea data gainean duna. Bizigabea eta objektua dela. Ondo bide horretik ez zara ergela. Bai objektu bat data ezagutzen dut nik. Bagaldetu nobiari nik hori badaki. Ander hori ez alda evidentegia. Kasuk badaukazu bat txerri aurpegia. Igual badakit baina enoa esatera. Eman pausu aurrera orduzu aukera. Kondoia izan daiteke, saiatuko naiz ba. Ez da hainbesterako eingo gual gara. Eta sexuarekin harremana dauka. Baegia esan horri ezin diot buka. Oea izan liteke edo horrelako bat. Berak baditu eta aiganean prakak. Kaltzontzilloak edo pragak igual beraz. Igarri du
dituzu eta hor daukazu ardatz. Bueno, orain alderantzez egingo dugu. Anderrek asmatu beharko du zer den, edo nor den. Objektua edota ala pertsonaia. Pertsonaia esateko badaukat garaia. Eta pertsonaia hau ba ala famatua. Nahiko famatua da beti aipatua. Orduan telebistan bera egongo da. Eta bera ikusten gubarreal gara. Paiasoak agian pirritxeta porrotx. Hortik joan zara Ander eta Ante hotz. Eteben agertzen da aigure laguna. Hain zuzen lehenengoan duzu ezaguna. Bertxolaria edota teleberrikoa. Zure erantzuna izan da hain patetikoa. Egitekoa bada alkain izan leike. Trompa, trompa esaten da bilau jotake. Elefante trompa ba zintxan aldaukagu. Zintxan dugula hori egin beharko dut kargu. Zuen. Gaian, Mikel eta Nare kuadria bereko bi lagun zarete. Igande arratzaldez, elkarrekin telefonoz izketan ari zaretela, Mikelek esan dizu. Daramatzat pare bat aste oso pozik nagoela. Mutil batekin ligatu nuen aurreko ostiralean eta oso gustura nabil. Gainera, lehen zitan opari bat egin zidan. Enarek orduan, bai, ni ere antzeko nago, oso gustora. Larun batean mutil batekin ligatu nuen eta berak ere opari bat egin zidan. Gaur, ospatzeko geratu zarete tabernan, eta han azaldu zarete biok jertzere eta kolonia usai berdinarekin. Halako batean Ander sartu da tabernan, eta biok, hori da! Atzetik Asier sartu da tabernan, eta musu eman dio Anderri Espainetan. Thank you.
arroia bera. Ikusita pentsatu dut, joder seka arroia bera. Gabastragu eboteko, dotzan ikurutik bera. Guanta! Tabernan sartu naiz eta flipatu egin dut benetan. Tabernan sartu naiz eta flipatu egin dut benetan. Nola moldatuko naiz orgia handi honetan. Joder, aiama se Cristo, arazo batzuk ditut. Joder, aiama se Cristo, arazo batzuk ditut. Ta egia esateko, orgia gustuko baditut. Hiru lagun gara eta denok opari berbera. Hiru lagun gara eta denok opari berbera. Hiru bakarraren zako hau makina izan behar da. Juerran guran derrain ondo, bere oidean ez mugitu. Egia esan irugazteu, tabadu hainbeste meritu. Kaina bat hartu tallada, ligatzeari behar diot ekin. Kaina bat hartu tallada, ligatzeari behar diot ekin. Batekin kostata eta egin behar irurekin. Agian eman behar ditut ni gaur ligatzeko klaseak. Agian eman behar ditut nik ligatzeko klaseak. Pasatuko ditut eta zuei apunteak. Zurepe txarran der maitia, eukidozuna zurea. Zuerte txarran den maitia, eukidozuna zurea. Zeren hain herri txikia, daukagu deusturea. Ander zuentzak utanik, beste bat hartu aukeran. Ander zuentzak utanik, beste bat hartu aukeran. Disgusto hau pasateko, geur urten godon ni juergan. Muxuak eta igurtziak, bakoitzak bere partea. Muxuak eta igurtziak, bakoitzak bere partean. Nik soilik esan nahi nuke, gora maitasun askea. Egia bat esan behar,
ni guztionen arira. Egia bat esan behar, ni guztionen arira. Lehenengo hilarakoak, benire ligeak dira. Nola Ander Kriston pare, gaurkon geratzen dagoen. Nola Ander Kriston pare, gaurkon geratzen dagoen. Niondo pentsatzen jarri da, hain gustora bez nengoez. Guantanamera, libre.